Iepa, azken garaian egonda gertakari bat, nazioarteko panorama utzi duena hankaz gora. Suposatzen dut zeo zer entzungo zen dutela. Guk informazio pila bat jaso dugu, sareetatik, albistegietatik, egunkarietan, eta uste dugu garrantzitsua dela honetaz hitz egiteaz, mundu guztiari da honetaz hitz egiten, ezta? Ez gara, pentsatuko duzu igual horretaz ari garela, baina ez gara ari gerraz, munduan dauden gerra ezberdinez, ez gara ari ere nazioarteko batalla ekonomikoaz, eta honen ondorioez, eta ez gara ari nazio zapalduen okupazioaz. Ari gara Eurovisionen inguruan. Ni behintzat Eurovisionengatik etorri nintzen eta geopolitikagatik geratu naiz. Zdravstvujte, меня зовут Maji Kaktila Aiama, barkatu, uste nun, bezen moten egola Euskal Herrian gaude. Ongi etorrika balara, duela aste batzuk izan zen oso gozain garrantzitsua Europan, Eurovision. Eta, orduan, gaur hitz egingo dugu, munduan ordenaz, badakizu Illuminatietaz, eta horrela ez da. Beraz, hortako karetugu, bi gonbidatu maravilloso, beraz, ongi etorri. Kaixo. Azkagu, oso ondo, txalo. Azkagu, Iker eta Eneko. Nork hasi nahi du bere burua aurkezten? Hasiko naiz ni. Venga. Ni Iker naiz, Ibartarra, 26 urte dakat, eta gazte antolakunden eta gazte mugimenduan ibiltzen naiz. Oso ondo, eta Eibarkor mugan, ezta? Bai, claro. Mugan ez, edo igual errepublika propioa. Eibarko errepublika propioa ados. Eta, Eneko eta zu nor zara? Ni Eneko naiz, Arabarra, Gasteiztarra, zehazki. Eta, bazen garaia, hemen arabar bat edukitzeko. Azkenean, lortu ikarri duzute. dugu. Oso ondo, txalo. Eta hori, orain zoitzarrez ez naiz Gasteizen bizi, exilioan bizi naiz, Bilbon, baina han egiten du lan, así que hain gaizki ez dago, baina itzuleko naiz, noizbait. Oso ondo, orduan ego arabar bat exilioan, bat Eibarko Republikakoa, oso ondo. Eta zeu zerrak hartzu zuen eskutartean ez da? Bai. Hasiko naiz ni orain? Bai, hasi ez. Nik karteratzo bat ekarri dut, ez dakidala noiz erosi nuen, noiz izan itzen hain pringau alako zebait erosteko, nera bezauran, suposatzen dut. Eta, Che Guevararen irudia du, birritan jartzen dut Che Guevara ere, eta, uste dut oso esanguratzua dela, nola hasiera batean borrokarekin zerikusia zuen zerbaitek, orain marketingaren herramienta eta tresna bihurtu den, eta Zuritzea, ez? hori da, Bai, betikoa. Oso ondo, utziko gu Che Guevara utziko egoran gure altar politean, ze polita, bi batxe, eta zuk zekarri ezu. Nik ene oso originala izan eta ekarriotena izan da movia. Baina ustot, gaurko gaia hitz egiteko baliagarria dela egunero, hainbeste aldiz begiratzen dugun zerbait ekartzea. Mobiak bera Xiaomi-rena da. Txinan produzitzen den mobil bat, edo gutxienez enpresa txina batek produzitzen duen mobil bat. Eta nik uste badela ere paradogikoa azaltzeko bai teknologizazioan edo ekonomian bertan Txinak ematen ari den aurrera pausoak eta horrek bai ordena mundialean nola eragiten duen. Oso ondo, utziko dugu hemen gure mobila, gure Xiaomi, haukagu txeren horpeg eta Xiaomi bat. Oso ondo, sartuko garaia pilpilean, mamian, ezta? Zerk ezaguarritzen du gaur egungo munduko ordena zuen ustez? Zein da horren garrantzitsuena? Zein da horren ardatza? Ez dakit, nik esango neban, ordena baino igual desorden momentu baten gauzela. Edo ordena berri baterantzeko transizio baten. Illuminati! Ez hainbeste hori, baina bai igual aurretikan bizizan dugun garaiak izan dira mundu unipolar baten garaiak, nun estatu batuakek basekan
Ba. hegemonia totala esan aldugu. Baina, azken urtietan ematen dau transizio baterantz goazela, mundu baterantz, ja ez dagoen polo bakarra bat, ez dagoen bakarrik hegemonia estatu batuarra, eta badaude aktore global berriak, eragiteko gaitasuna geroz eta handiagoa dutenak, lehen aipatutako Txina edo Errusia ere. Eta, nik uste dut, ordena mundiala edo desorden mundiala hau ezaugarritzen duena dela transizio momentu hori, momentuz mundu unipolar batetik mundu multipolar baterantz. Bale, ados? Nik azkenean uste du gauzak ez direla inbeste aldatu, oraindik ere garrantzitsuena kapitala da, eta kapital hori duenak egiten du marketing onena. Eta azkenean bizi gara, momentu batean non ari garen dana kontsumitzen, irudiak eta musika, pelikulak eta dana, eta azkenean botere gehien du marketinga hobeto egiten duenak, eta bere herrialdearekiko elkartasun hori sortzea lortzen duena, sare sozialen bidez edo dena delakoaren bidez. Azken zentzua haukaz, zuk esan duzu zain multipolarrera goaza Txina, eta Txinak nola lortu du multipolarri iren marketing edo Txina ja ez da duela... COVID-arekin, ez? Ezako kudaketa hona ukiuten, edo ez dakit, Ez dakit, kudaketa hona gutxienez efektibo hau, ez? Nik uste Txinan kasuan beti edo ezaugarritzen da bena Txinako egiteko moduak dela efikazia bera, eta uste dut gauza asko gure ikuspegitik ezin ditugula ulertu, guk holan ez genitzulako egingo, eta ez bakarrik ikuspegi eskertiar batetik, mendebaldeko ikuspegi batetik bai ez genitzun holan egingo, baina gutxienez COVID-aren kasua argia da ikusteko gutxienez efikazia badakala. Ja, eta orain, Ukrainiako gerrarekin ere ari da beste polo batzuk sortzen, ez da? Hori da. Errusia Txinarekin ikusten duzue, edo nola ikusten duzue multipolarretate hortan? Momentu honetan, Errusia bakarrik ikusten dut, Errusian pentsatzen dugunean, Errusia ikusten dugu ente bat dezala, ordagona, supertxarra, segaiztoa den Errusia, eta bilakatu da orain, betiko ipuinetako 8. Ja, bai. Nik izango nean, Errusia beti izan dela gutxienez tensio bat mantendu izan da ben herrialde bat mendebaldearekiko. Ez dakit, suposatzen dut, badala bai, mendebaldearekiko menpekotasun bat euki nahi, ez da bena nahi euki azkenengo ez dakizmat urtietan, eta ez dela gaur egun momentu bat, historikoki Errusia bai izan dela herrialde bat euki da bena menpekotasun hori saiesteko asmoa gutxienez. Estrategia bat da, azkenean nik uste esan Putin ero bat dala, ez da egia ero bat dana, lezu ados edo ez egon bere ekintzekin, baina eroa ez da, zer askizun estratega ona, ez? Ona edo ez, baina estrategia da, ez da erotasuna. Eta horren nik uste gola horrekin ere aurre bat zer. Eta, gu gure burruka eremua edo gu kokatzen gara Euskal Herrian, baina Euskal Herria munduan dago, Europan dago. Nola egon behar gara Euskal Herrian? Zerako lotu eduki behar dugu kanpoko munduarekin? Jarrera kritikoa eduki behar dugu. Hori beti. Badakigu, hemendik agian ezin dezakegula nahi beste egin eta gozak ez ditugula hemendik aldatuko, baina gutxienez kontatzen diguten horrekiko jarrera kritikoa eduki behar dugu. Eta uste dut, zentzu batean, gutxienez geopolitikaren zentzu horretan ari garela hori apurtzu bat galtzen, ni irakaslea naiz, eta batxilergoko klasean, aurten nabaritu dut nola nire ez da inbeste denbora pasa. Nik 23 urte ditut eta haiek orain 17 betetzen. Ez da denbora asko pasa eta nola horrekiko interesa putxoa galdu dute. Ni goratzen dut batxilergoan nengoela, Kurdistan, como mola Kurdistan eta Kurdistani buruz hitz egiten genuen egunero, Sahara eta dena delakoa. Baina
orain horrekiko interesa putxoa galdu dute. Eta horrekin ez dute esan nahi, orain, oraingo belaunaldiak askoz eta, asko okerrago datoz, bla, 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 ez. Baina beste gauza batzukin, feminismoarekin eta LGTB gauzekin asko hobeto datoz, baina bai egia dela justo horrekin aputxo bat interesa galtzen ari garela. Eta ordan jarrera kritikoa berriro berreskuratu behar dugu. Nik esango neban, zuk aipatu duzunan arira bebailen, ez dugula galdu behar bizta tablero geopolitikoa edo joku geopolitiko hauek dirala potentzia kapitalisten arteko lehia bat. Eta Euskal Herritik begiratzeko orduan bebai, segun ze posiziotik etzen dugun, desberdina izango da bebai gure jarrera. Nik izango neban, gaur egun, adibidez, estatu propiorik gabe, oso zaila dela kokatzea mundu honetan, edo pentsatzea nun kokatu beharko zen Euskal Herria kontestu honetan. Lehenengo estatua behar dugu orduan. Claro, hori da. Eta jakin beharko gendu bai, ia Europar Batasunan barruan gauzen, eta ia OTANen barruan gauzen, edo ia Euroan barruan gauzen. Horrek ja determinatzen dabelako gure nola jokatu beharko gendu munduan. Baina aurretik esan dakuakin bai, pertsona ezkertiarrak izan bagara eta estatu propioa bat eukiko bagenu, hasteko eta behin euki beharko genuen aliantzak gure termino antzekuetan kokatzen dira zen herrialdeekin eta ikuspegi internazionalista batetik bai kooperatzeko esfortu emealko gendun potentzia kapitalistak ez diranekin edo gutxienez beste norantza baten kokatzen diranekin. Alternatiba bat apur bat, ez? Bai, hori da. Baina ez dakit, segurazki Josu Jonimaz edo PNV hartzen badozu, beste zerbait esango dizu, eta OTAN bai, eta Euskal Herritik bai. Azkenean, dara, horret bako izan idearen arabera, batek esango dizu, kapitalista Europar da sonea, enotanen, eta esatuk ez. Eta, nola ikusten da ez etorkizuna maila globalean apur bat, motz, izan degula ja apur bat, ez? Goazela mundu multipolar batera. Zer gongo da, lehia handia, Estatu Batuak, Txina, Rusia, ez lineatuta ez dauden. Alineatu, bai. Bai, osatenen artean egongo da lehia edo... Bai, ez dakit. Nik egia esan ez dakit esaten. Nik esango neban denbora gaur egun, ez dakit, esango neban gure momentu historikoa ezaugarritzen daben zerbait dala denbora askartu indala eta distantziak txikitu diala. Bai, globalizazioa. Bai, globalizazioa bera edo inkluso teknologizazioaren eragina eta dena. Eta horrek eitzen dabena dela aldaketak izugarri azkar ematea, ez dakigu gaurtik biharrera zenba gauza aldatuko dian, edo urtebeteko margena bindala egun urte eta gaur egun oso desberdina da. Orduan, ez dakit, epe motzera, ematen dabena da, Txina izango dela aktore geopolitiko garrantzitsu bat. Baina metikan eta 25 urtera edo 50 urtera mundua zer izango da, auskalo. Eta gainera aldaketa klimatikoa aukitzen badugu erdian, ondiok eta zailagoa jakitea, ez dakit, baldintza fisikoak zintzuk izango dira. Bai, oso azkarra da, oso garai efimeroak dira, oso likidoa zaren dute. Bai, baina nik ikuspegi nahiko eskorra dut. Egia esan... Bai, baina dana oso gris izango dela uste dut. Apokalipsia. Más que apokalipsia, tristea, izaera propio hori gabe. Azkenean hori izango da globalizazioaren ezaugarri garrantzitsuenetarikoa. Nola danok izango garen igualak eta bai hemen Euskal Herrian eta Andaluzian eta Txinan eta Hawaien izango garen. Antzeko parezido, tokian tokiko gauzak mantenduko dira zentzu batean, baino danak izango gara... Bai, berak. Bai, hori da, eta niri horrek kriston pere ematen du. Nik izango nuen erronka badala hori guretako, Euskaldunontzako erronka badala, ia nola mantentzen dugun gure kultura eta gure hizkuntza olako garai batian, ez? Baina izango nean erronka badala eta ez nintan egin eskorra izango. Bueno, ea lortzen dugu. Mantendu dugu ez dakizen bat mila. Kantando dugu... Bai, eta mantenduko dugu, baina gauzatzu galduko ditugu. Ezinbestean, eta horrek emate dipena. Eta horrekin lautu horrengo galdera, esan ez du globalizazioa datorra eta igara denak azken finean apurat homogeneo bihurtzen, ez da? Aldegu kontsumitu, bai ez K-popa, nik entzun K-popa, hemen ondo ganta dana, orduan, badauka horako eragina ere, alezura kontsumitu dozen tokitako kultura.
Ta hori eragina positiboa da negatiboa da? Oso ezkorra izan zea. Positibo eta negatiboa da hemengo gauzak ez ditugulako kontsumitzen, baino ona da kanpoan hemengoa kontsumituko dutelako, zentzu batean. Arazoa da, hemen gauza asko ez ditugula egiten, eta orain hasi gara, eta ari da dana loratzen, eta oso polita da ikustea aloko gauzak, baina bai da, hala ere, adibidez Netflixen, euskaraz ez dago iaia zedez. Ez daude, pelikula bakarra dago. Ja, bai oso gutxi, bai. Orduan, nola hartuko dugu globalizazioaren lehia horretan parte, guk gurea eskaintzen ez badugu. Bai, arrazo, apur bat dagoela, ez dagoela oso argi dorkizuna zeinan. Claro. Bai. Ez dakit, nik esango nean arlo positibo eta negatiboak ditxula. Denetarik. Bai, ez dut uste guztiz negatiboa danik, uste dut bai, igual ikuspegi eskertiar batetik bai, kanpokoa jakitea zer dan, baliatu dugula bai, ona, ekartzeko kanpokoa ona den hori ez, edo gutxienez gu konservadoreak baginan lehen, seguramente globalizazioak berak aldaketa kultural batian lagunduko zema zentzutan. Eta hori positiboa da, baina aldi berian, esan duzuna, negatiboa da bai, uniformizazioa eta kulturaren galea eta bar. Eta adibidez honekin lotuta eukiegu dola aste batzuk Eurovision. Eta, hori da Europa mailan, ez? Zuk ikusi ez Eurovision? Bai. Zuk bai? Ni ene jarraitzaia, baina, entera naiz gero sarea sozialen bitartez. Hori bakizu zegatuan gutxa, bera. Zuk Eurofana zara? Ba naiz. Bale, nire ba naiz. Eta zuk bakizu zeba zegatuan, ez da? Zerroi bai. Claro, Eurovision bada oso interesgarria, Eurovision lantzeko Europa mailan eta mundu mailan galtzen geopolitika ere oso interesgarria da, ez? Adibidez, lehenengo Errusia bota zuten. Parte hartze, ez dut denuntzia parte hartzen, gerra bat sortu zulako, baina Israelek hor jarraitzen du, Azerbaijanek hor jarraitzen du, hipokresia hori zer da? Nola, zatik esango zenuketen augeratu dala? Uste dut dala, lehen komentatu dudan marketingaren gatik. Azkenean, badakigu, eta askok badakigu, nolakoa den, zen herrialde mota den Israel. Vale, adibidez. Ez da existitzen. Ez da existitzen. Baino, beste leku batetan, ez da hori ikusten dena. Alemanian, adibidez. Alemania sionista da, total, uniko egunean. Uniko egun sionista, bai. Hor dago, haien errudun sentimendua, eta nola, bla, bla, bla. Baina, zera da, adibidez, oso ondo baliatu zuten Eurovision, Israelek baliatu zuen oso ondo. Han egin zenean Eurovision, egin zuten pinkwashing, eta eraman zituzten homosexualak, eta behar bereziak dituzten artistak, eta dana. Eta orduan, klaro, batean Israel hori ikusten duten entzat da, ze polita, ze eskertiarra, ze ondo egiten duten dana, tal. Eta orduan, horregatik jarraitzen duan, zergatik ez dago Rusia hor, orain delako ipuinen otzoa eta arerioa. Aspalitik ere ala errusofobia gonda, ez da? Europan badago errusofobia. Bai. Badago? Bai, ez? Orduan, errusofobia horrek laguntzen duz, azken bloke horiek, nahi dute nolabait bota Errusia eta aukitu dute oso aitzaki ona botatzeko Errusia aurten hortikan, nahiz eta beste batzuk egin gauza okerragoak egin. Bai, nik uste Errusiakin harremana Europakin edo Mendebaldearekin badala tensioarena eta momentu batzutan gerturatzen gara gehiago edo gerturatzen da Mendebaldea gehiago Errusia eta beste batzutan gutxiago. Uste dut urteren baten Errusiak irabazi zagala bai Eurovision, ez da? Azken urteetan... Azken urteetan, ez dakit nizu irabazi zuen, baina oso ondo geratzen da beti. Bai, ondo geratzen da, egia potentzia. Baina egia da ere akala, boikota, ez? Ukraniak irabazi du aurten. Ukraniak irabazi du, eta 2016an. Eta 2016an irabazi du Ukraniak. Krimeakoa gertatu zenean. Krimeakoarekin, justo. Hori politikoa ez justu Ukraniak irabaztea momentu zehaz batzutan. Ze adibidez, bostoengatik irabazi du, eta hori zilegi da, kontua. Boto horiek ze motivazioarekin eman dira? Pena. Pena, baina eske oso ondo egin dute, orain jende guztiak usteu, Ukrania, gizajoa, tal. Eta orduan hori da telekomunikabideetan kontatu digutena. Eta hori da jendeak uste duena. Azkenean hori izan bada entzun dutena. Hori sinestuko dute, ez? Azkenean horrek ikusten da apur bat,
nola propaganda funtzionatzen duen. Hori da. Hori propaganda da, ez? Zentzu Bai. batean, Ukraina, eta adibidez ere, kontuan hartu gara nik uste ere refusiatu asko daudela Europan, eta orduan refusiatu guzti horiek emanotera botoa Ukrainari, baina, bueno, bada hausnartzekoa, izan zen Ukrainian Eurovision duela 2016-2017 zen, Bai. Errusiari zuten utzi sartzen Ukrainian, eta zintzen parte hartu, ez zuten utzi sartzen Ukrainian. Interesgarria da hori ere bai, ez? Kontuan artea. Bueno, zuek entzun ez dute Ukrainako kanta? Bai, rapero batzuna, ez? Bai, zer irutu zaizu, Ez naiz ni inor produkzio kulturalak epaitzeko. Zu iritzia manezakezu. Bueno, niri jata asko gustu begia esan da, eta eszenografia bai, apur bat kurioso esan, Bai, esan. A ber, abestia berez, ez egoen gaizki zen irabaztekoa, baino Tokatu da. Hori da. Eta, bueno, nik uste beste auzi bat interesgarria aurten Frantziarekin jundira bretoi erazko batzuk, AES, Albanta, AES, lako zer, hemen dikan Bevet Breiz, gora Bretaña. Eta hori, zer da, ona edo txarra, ze egon zan ere auziatan sogerasekin, aparte hartu ez. Osa, leonako azkaina, letxarrak ere bai, zer dago beto? Gu hizkuntza edo nazio guztietu bezala jutea gure metropoliarekin Eurovisionea eta bandera horrenpean edo ez? Galdera ona da. ni guztiz aurka nago. Aurka, ados. Guztiz. Azkenean zuritzea da, Bai. hartu dute hizkuntza gutzitu bat, herri bat, zapalduta dagoen herri bat, eta eraman dute, Frantziaren izenean, hemen eraman nahi zuten Tanzugeiraz Espainiaren izenean, euskaraz esaldi batekin, bretoia ez da Frantziakoa. Ez da. Ez, gallegoa, ni gallegoen gauzetan ez naiz hartuko, baino euskara ez da espainola. Ez da, ez. Ez da, orduan, zeba eraman behar dute herrialde horren izenean. Claro. Besatzuk alduta argudiatu, eramaten balin bat Eurovisionera, egiten dezuela sustatu hizkuntza horiek. Ez dakit, hori egian edo ez, hori da entzun duen aldeko argudio bat. Zuk ze ustezu. Ez dakit, esango neban, ez dakit, Eurovision dan joku politiko honetan, ez? Badala aurpegiak zuritzeko espazio bat, eta nik uste dut, bai Frantzian kasu edo Espainian izan aldana, izango zala bai pizkat, euren, ez dakit, ezaugarri plurilingüeak eta olako, edo plurinazionala bai indartzeko eta zuritzeko bai, ez? Eta, bai, ez dakit, ez dut uste positiboa da nik alde horretan, zuka ipaten zen moduan gue bertara jutia badalako bai pizkata aurpegi zurik eta bat. Noski, azkenan badago jenazun alde postan nik egia da zuekin ados nagola eta hori ematea eta ematen dupena, adibidez, jundienak, betoienak, oso txukunatan da bretoia eta dian ziren diguaneko eta dana, baina azkenan gatzen da Frantzian bandera, eta ez ostras, Frantzia. Eta ez da ofiziala hizkuntza, ez dana frantzesa, ez da ofiziala orduan. Nik uste dut bai, badala, ez da bakarrik adibidez kasu hau, ez? Eurovision eta holako, Europar batasunak berak eta europartasun horrek ezaugarritzen da bena badala progresia bat edo ikuspegi kultural eta liberaletik. Eta badakala funtzioa bai Eurovisionek hori indartzeko, ez? Eta, bueno, gonbidatzen dugu zara herrialde batzuk, ez dakit, giza eskubideetan, izan aldiazenak, dudosoak. Beltza baino beltzagoak. Bai, zalantzagarria. Edo ez dakit, edo minoria etnikoen kontra izugarrizkoak egiten dituztenak, baina, bueno, Eurovision eta europartasun hori bada aurpegi zuriketa bat orokorrean eta progre moduan saltzeko aukera bada, gutxienez ikuspegi liberal kultural horretatik. Bai, asimilazioa ere bada. Izan zen europartasuna sortzeko baden bezala ere, adibidez, askotan ikusten dela da, erabiltzen dela herrialde bakoitzeko asimilazio gisa, adibidez ikuste Euskal Herritarrak jartzen, irabaz, 12 puntu eman dizkigute, onartzen Espainia bere estatu gisa, bada asimilazio fuertea, ez? Batzuk jaten, barkatu Sabino Arana edo, baina eske hola da. Barkatu Franco. Bueno, eta orain oso galdera garrantzitsu bat. Euskal Herria estatu independentea danean, eta bueno, Eurovisionera joan behar magera, nik personalkin nahi dut, baina bueno, ulertze batzuk ez nahi izatea. Bueno, zer eramango genuke Eurovisionera? Zer talde? Nik esaten dut, egia esan, oso zaila da, Untza?
folklorizazioa sustatzeko. Bueno, Fana naizela, baina... Zer emango zenukete? Jo, azkenean hitz egin dugunaren arira eta globalizazioa azkenean askotan modan jartzen denaren aurka egiten dugu, eta orduan zetak edo... Hori ez, orduan. Claro, eta horren aurka egiten dugu, baina agian justo hori eraman marko genuke. Hala ere, eta hau esan da, betizu taldea. Bale, Betizu taldea. Nik esango nean justo, zuk aipatu duzu, izaten bada pizka gure balioak eta lan zabaltzeko, eta irudi moderno bat eman behar badugu, eramango neban zetak eta Erramun Martikorena. Hori pentsatu dut, zetak eta Erramun Martikorena, ze ona. Gainera, ikusten moduzu bai Ukrainiako kantua bada holan, como tradizioa eta modernitatearen arteko bai, fusioa. Bai, fusioa, eta Erramun Martikoren eta zetak badira hori. Baina izaten bada igual, ez gure balioak zabaltzeko, baizik eta beste batzuk, ez dakit. Bueno. Bingen zupiria, igual. Bingen zupiria, panderoa jotzen. Hori da. Oso, no. Baina gustatu zait gaina. Baita nik emango nuke neomak itzen den bat da, prota. Ez dakitan soia bezala, baina dia panderetak ere, bai, baina mezuak gero oso onak dira. Bueno, ea noiz begarratzen da Eurovisionera, ez da? Bueno, ez dakit. Ea, nik nahi dut Euskal Estatu Subirano bat, eta ematen dugu, eta ikurriña Nafarroako bandera dena delakoa, eta hor, eta ez da gongo de bokaduta ikurriña. Eskerrak. Eraman aldugu zeure kamisetakin bai. Ez polita, ez da? Hola, musu gorriakin, hor Kylie Jenner. Bueno, ustez, asko hitz egin dugu Eurovisionari buruz. Ea zegatzen datorren urtean, non ospatuko da? Non ospatuko da, ze Ukrainak irabazitu, baina Ukraina. Bueno, ez dakigu ze izango den Ukraina horren urtean, ez? Bunker batean, agian Moskun. Bai, Moskun. Moskun, imaginatzen zuen. Bueno, horaz utziko dugu orduan. Mila esker tortzeagatik. Espoet ondo pasa izana, eta bueno, ez ahaztu arpidetzea eta bazkidetzea klakera, ale, musu bat, aio, zagogu, rusos, priviet, txuz, hizkuntza guztitan.